laboralkutxa betidanik egon da unibertsitatearen alboan, inguruan, guretzat ezinbesteko dalako hezkuntzan inbertitzea ikasleak ahalik eta gaitasun kooperatiboago eta aberatsagoekin lan egin ahal izateko, ez? Programa honek hain zuzen ere Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, unibertsitatearekin batera, ematen digu aukera programa berezi honetan gure aletxoa ipintzeko. Zergatik iruditzen zaigu dela garrantzitsua? Gazteak ere ipintzen ditugulako etorkizuneko euren enplegu eta lanbide horri begira. Hori irudikatzea eta horren ariketa hori inializatea oso polita iruditzen zaigu. Apurtxo bat gure izan duguna transmitirutia izen da, zer esperoen baino, zer gureko gauen ezagutzia etorkizuneko enplegu horretaz. Eta apurtxo bat finkatu gara baloretan zerbait materialean baino. Irudiak dira oso orokorrak, baina apurtxo bat jazten daubiela, etorkizuneko enpleguri nolan izango dan. Eta gure izan dugu bai, testuari jarraik apur bat pertsona erdigunean jarri orduan, pertsona desberdinez hornitu bideoa bera. Nik hartu neban hainbat ideia, adibidez teknologia nola erabiltzen jakin behar dan, gero bai malgutasuna, gero bai sormena, jakin behar sortzen gauzak etorkizunean ez izateko mundua aldatzeko eta ez izateko oin dagoen bezala. Eta gero gu gatozela horren atzetik. Gu gazela arrobia eta urrengoan lanian egongo bazela, izango bazela.